Matraka emateko modu asko daude, baina nik bat erakutziko dizuet. Bat, bi, hiru, lau, tiki-tiki-tiki-tiki-tan. Ez altzaizu nahiko matraka iruditu? Entzun hau, bat, bi, hiru, lau, Ai, ama, eundoko matraka, baina nik matraka nahiko eskasa emate. Gaurkoak bai emango iguela matraka, baina matraka ona. Ikusiko zu ez egon bidatu. Eta hemen, zuekin, bi matrakalari, ongi etorri Inigo eta Aitor, zer modu zaudete? Eskerrik asko. Ondo, ez alda, la matrakalaria zeate, ez da? Hala. Zer dak zehazki matraka ematia zuentzako? Ba, bueno, kaleak musikaz blaitzea eta astintzea. Astintzea. Hoi da, jendia dantzan jartzea. Eta, bueno, zuen ere baidek matraka musika elkartea, du musika bai o bai ibiliko ekor, ez da? Hori da. Zeiten dezu zehazki bertan? Bueno, hainbat talde azkagu eta, bueno, monta guztietako jaitan eta jotzen gu. Matraka ematen dugu. Matraka ematen zu, ezin hori esan, eta? Zukalden zemuz moldatzen zeate? Bueno, iten dugu, ala moduan. Aitak ikusiko man. Ai, Dastatzeko onak era, Ikusiko egorun fin ibiliko baitu. Bueno, ingo deuna elkarrekin borraja batzuk, nola ezurdai azpiko batzu eta zeakin, patata beresi batzuk, eta gero tipula horiek tempuran pasata prejituta. Taldi berian, matraka emango jau, ez da? Oiek eta. Artik lagunak, matraka datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean, bale? Bueno, azteko eta behin, borra jaingo deuna da, txortenak endu, ostok endu, laga penka esateana, eta penkak ingo ditugu egosi. Egosi hostian, ingo deuna da, albon, saltsa prestatu, belute bat esateana, ingo deuna da, oliotan batzuiak prejitu txiki-txikin da, geho berta urdai azpikua bota, hoi goxatzen deunian, botako deu irin pixkat, ardo txurila, eta gero botako dio salda egosteko erabildeun ura borrajana. Eta ingo dugu ur horrekin ligatu, belutia prestatu, eta gero egosita dauden borrajak bertara botako ditugu. Hoi izangoa, gaurko plater principala. Eta lagungarri bezala, esan daun bezala, bi gauza ingo ditugu. Bat, patata berezi hauek ingo ditugu erditi moztu, marra batzuk ingo izkilou, eta ingo dugu olio pixkatekin masatxo bat, saltxa antzeko bat, gazta raiatuakin, belar proventzalak eta pipermina botako jau. Horri jarriko deu, hementxe jarriko ditugu patatak bera-beira eta laberatu ingo ditugu. Vale? Hoi listo. Eta gero hemen ingo deuna da, tipulin hauek ingo dituguna da. Moztu, ingo deu julianan, eta honekin tempura bat prestatuko dugu. Hemen dakau, harto irin errefinatua, gari irina, baratzuri hautza, piper hautza eta garagardua. Horrekin tempura prestatuko deu, tipulak tempurati pasa, prejitu, eta baita ere borrajan ondon jarriko ditugu. Ados? Oso, no. Venga, ekin ingo dio. Boitu, lanak banatzeko. Patatakin hasiko gea, bueno, nola hau label sartu nahi deun, honekin jungo gea, bale? Bate prestatuko ume jungia, eta bestiak patata prestatzen fungoa. Azkerren amukatzunak, gero bestiai lagundu, bale? Hemen, izkinak endu, eta ingozuna da, raiatu. Hemen emango izunik raiadoria, hemen emango izut boltxo bat, eta ingozuna da, bertara bota. Gutxi gora bera horren erdilla, hola, bale? Erdilla. Venga, ire kontu. Ta gero botako jozu belarrak, honen laurden bat, eta piperra ingozu txiki eta txikita botako jo. Pikantia gustatzen altzaizue. Bai. Ba, honek emango jo sustantzia. Vale, eta zuk patata prestatuko izkiozu hau iteko. Beitu, bat ingozu eta erakusteko, bale? Ingo deuna da, erditik amostu. Hor gelditzean nian egustak zaitu olain, eta mendik amostu. Zer gatikan? Jabakigulako hori hor lagatuko balak. Bestia, hor konpon. Bueno, ingo deuna da, pixka labana sartuta, marratxo batzuk, alde bateaka, beste batzuk, beste aldeaka, eta hola xautziko dituzu prestatuta, bale? Orduan, zuk patata prestatu, eta ime jungia. Oso, ondo. Bale? Eta ni esan bezarra, borra jatxukunduko ditut, eta egosten jarriko ditut. Bueno, azteko kontatu, zer dan zehazki matraka musika elkartia? Zertan ibiltze zeaten? Ba bai, bueno, musika elkartea azkenean
hitzak esaten duen bezala, elkarte bada, eta, bueno, bertan, musikari askok osatzen dugu, eta proiektu ezberdinek, talde ezberdinek osatzen dute proiektu handi hau. Edo handitzen dijoan proiektu hau. Vale. Zenbat urte zuazten martxan historionekin ja? 2016an. 2016an, vale. Eta nola hasi izan eta zein izan zan? Zergatik hasi izan elkarte hau martxan? Elkartu ginen nahi genulako hasiera batean talde batekin aurrera jo, eta, horretarako, ginen elkartu ginen hainbat lagun, Lezon sortu genuen taldea, eta inguruko hainbat lagunen bitartez, lortu genuen taldea osatzea. Eta, ginen pixkanaka ensaioak egiten, eta elektrotxaran bat sortu genuen zela, kalean, zuzenean, publikoarekin konexio zuzena edukiz, jotze zuen talde bat. Eta horrela, hasi zen pixka da, ensaiokin, aktuazioak atetzen juntzien, eta horri bilinen, matraka pixka ematen kaleak astintzen pixka da. Osea, helburua zan, matraka ematia, ezta? Bai, bizilagunak lo ezinitia. Ondo. Vale. Eta, hola hasi izan, baina guain badakit askoz gauzak gehiago iteitu zuela, ezta? Bai, hori da. Lehen urtean aserinan beste proiektu batekin, matraka ban erromeri modukoa holtza gainean jotzegu. Baitere bere txioak, eta hilabetero edo hilabetean behin edo jotzen dugu kontzertun bat, orain dikan promozio garaian gaude, eta gutxinaka azten joan proiektua. Bikain, ondo gutxinaka eta pausuak eman, baina ondo itxatxita. Goxo, baina ondo itxatxita. Goxo. Ondo, vale. Eta adibidez, nondik noa ibilizate kontzertu horiek ematen, edo... Eskertu lehenik eta behin, bezere guztiei, kontaktatu gaituzten jai batzorde gazte asanblada, udaletxe eta guztiei, ze egia esan aukera handi eukideu Euskal Herri osoan ibiltzea. Iparraldetikan, ibilian Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, eta zentzu horretan oso eskertuak, ez? Zenba musikero moitzezea olako txaranga batian edo olako historio batian? Txarangako kontzertu batean jotze dugunak, 8 gutxi gora bera, 8 esaten gara, perkusioa, haizea, gitarra basua, abeslaria eta... Lanetik pixkat? Bai. Ona. Azkenean izaten da, estenatokian egoten den talde bat, baina kalean bertan jotzea. Kasu honetan bateria pixka banatzen da bitan. Eta hori zen formatua, ez? Eskaintzea jendeari, kalean bertan zuzenean gertu, musikariak edukitzea. Hori zan azkenian matrakan helburua, matrakan kaltean helburua, edo zein da helburua? Helburuak azkenean pixkanaka geroz eta gehiago, ez? Baina, helburuetakoa da alde batetik jendearekin konexio eukitzea, bai kaleko bandarekin, bai estenatokiko taldearekin, baina baita ere pixkanaka beste musikari gaztetxoek aukera edukitzea musika elkartean parte izateko eta talde ezberdinetan parte hartzeko. Orduan elkartean sartzeko zein behar da, nola dia urratzak edo ze eskaintzen dezue bertan? Gauza da, gu pixka bat goaz kontaktatzen ezagutzen ditugun gaztetxoekin edo inguruko gaztetxoekin eta beraiekin jartzen garremanetan interesa duten eta pixkanaka kontaktatzen goaz ea ensaiaren batean etorri daitezken eta pixkanaka gustatu ezkeo bertako talde ezberdinetan parte hart dezaten. Eta zergatik gaztetxo hau, ze biharra ikusten zenuten, zergatik sortu zenuten hau? Nik nire burua jarriko dut adibidez, musika eskola bukatu edo bertan jotzen ikasten ibili eta gero lekuren bat bilatu jotzeko taldean azkenean jendeakin jotzea hobena da, eta leku baten bila ibili eta matrakan aurkitu. Claro, que igual hori da, ikasketak bukatu musikanak eta horreita ateatzezea eta pixka txintxilika gelditzezea, ez da? Eta orain, Eta orduan dago matraka elkartia, jende hori hartu eta elkarlanean ibiltzeko, ez da? Hori da, Ze ona. Azkenean dazkau errekursoak baitare horretarako,
pabeioi bat, non baitugun herramienta, baitugun materiala, musikako materiala, eta, bueno, aukera hori ere badakate, ez? Gurekin batea murgiltzeko, ez? Eta zue bilok adibidez, elektrotxaranga jotzen dezuenean, ze hartzen dezue? Zerrekin ibiltzen zate? Aizia egin, danborra egin, o txirula egin, o ez da egin? Ni gitarrakin ibiltzen naiz. Bai, bale. Sogen egia. Oida, eta ni, perkusio arloan, batez ere gehien bat, bomboakin. Bomboakin, Eurre ematen, aizi matrakerua, aizi matrakerua. Din bidan, bai, bixe. Ondo, ala, berdi. Ondo pasatzen dut, hau da, pixkat ere helburua, ez? Beste hainbat helburun artean, guk batez ere guk ondo pasatzea, eta gero gainontzekoi, gozatzea araztia. Bai, ondo pasaraztea, ez? Momentu hori deskonektatzea, ez? Bueno, hau, ingoetena da, betu, borrajatxuak, ingoitugu horrelaxe, pusketetan moztu, eta jende esango, ez dio kendu hau. Baina guain hain fresko dabe eta hain puntuan daude hau egosten danian txukun-txukuna gelditzea. Ez da garbitu bihar. Ostuak kendu ditut eta ez ditugu sakarrontzira botako. Salda batin bihar badeu edo adibidez bihar jarriko salda martxan. Osto horiek barroa bota eta sustantzia emango jo beharra. Saldantzako oso nahi dira. Eta bestela, untxientzako, gu baserrin untxi. Untxiak danak ez dakazu etxian, orduan sakarreta ez bota, erabiltzia daudeta. Baitare, txikituko gaindun da pixka Juliana moztu, egozitare alkozian jan, Vale, bueno, nola zoazte? Bauaz pixkanaka hemen. Bazoazte pixkanaka, ez da? Nik uste familian hainbat sukadari batxut, eta gaizkin ezkio geho herrieta ingo ziatek, alde hona iten dugu, Egia nik beti, naiz kataor ofizial. Bai, Norbait sukaldatu eta beste norbait Norbait edaztatu inbiar, ez da? Orduan, ikusten maude, agur bero bat aita eta nahiei. Ona. Bueno, eta irizio ze tokatzen zai behieiko sinatzia noiz benka, zo zeiten dek, ose? Noiz benka ite jo zerbait, baina gustatziale hori beste hauza da. Bueno, bota pipermina honea, ingo deuna dare bai, belarrak bota. Oso, ondo. Eta ingo deun nasketa bat, olilluakin, eta ingo ituguna da, labian sartu. Eta olilluare bai botako jo, hola, bildurri gabe, oso ondo. Hora, belarra laurden bat edola bota. Laurden bat. Vale, oso ondo. Eta behitu hau, horrela ingo deu. Sartuko ditugu hemen. Hola ingo deu. Behitu olio pixka gehiago bihar deu. Txorrota botako jatu. Trrat, bildurri gabe. Venga. Gut xoxo ez gaituko ibiliko, ez da? Motxian ez gaituko ibiliko. Vale, ingo deuna da hau nastu. Eta ingo deuna da, behitu. Hauek hartu. Hola eman, pixka tazpin, pixka gainian, hola. Alo loko esateken bezala? Oidek. Vale, eta gero gola jarriko izkio, vale? Venga, zuen esku. Banaka, hau erdian. Goiara bat, hau nei, eta hau nei. Eta jungo gaitu gori, txirrik itxarraka jartzen. Behitu gauza ataztu zai botazia. Xoxito ez gaituk ibiliko, ez da? Gatza pixkate bai botako zio. Vale, listo. Oso ondo. Eman pixka ganegatzu. Bueno, eta badakit, hemendikan deialdi bat nahi dezuela, neskak falta zaizkizuela, ez da? Hori da, urte guzti hautan eukideun dilema. Bai, azkenen proiektu honek 7 urtez bizirik dabil, eta urte guzti hautan saiatu gea, eta kontaktatu dugu baten batekin bestekin, minio kostata. Eta orduan, gustatuko litzai guke, horbaitek interesa eukiezkeo, badago web horria, badago Instagrama, badago sare sozialak orokorrean, eta, kontaktatzea, eta, ikusiko genuke non kuadratu lezake, minio, printzipioz... Baina ez bada batian, bestian, elektrotxarangan, edo... Beti da olekoa, ez da? Bai, gitarrista ez zela, edo bajista ez zela, hori azkenean ikuste izango zen, minio. Ilusio handia egiten digu egia esan, eta nik uste, badala garaia, ez, bino? Ez dugu lortu, osake, haber zorte daun, da norbait animatzen den. Guaingo dedealdiakin, da saio bukaeran beste bat ingo deu, Hemen jendia berba deu, hemen dikan deituko jo. Hau jarriko ditugu. Nik behian jarriko ziet, eta igainian jarri. Oidek, venga, behian jarri. Talde lana, hortxe. Venga, talde lana, hau dek matraka, ematen nahi naukena, Oidek eta. Ondo, gustora, saltxan hemen. Hala, berdik. Bueno, eta zu, beak esan du gutxi sukaldatzeula, zu inigo zoze sukaldatze aldezu, ose? Nik superviventzia klaseak dazkat, baina gutxi gehiago. Gutxi gehiago.
Bueno, earra itxura. Gugea dastatzaileak, ez da? Hori da, izan gara, tokau zaigu, zeingo dugu. Zoritxarrez tokatu zain, eta jazta. Tokatzen, ha? Hone soberan dakana, pizkatonei jarriko zio, eta hola danak zeskau, gazta goian, gazta beian, hipermina, eta hau basiak labea. Hau labian, borra handi bat, eta gurian jarraituko deu. Beitu, emetxe dazkau, borra jake gosten, eta beha esan duen bezala, beitu, Ileak hain fina diak, gero egozitakoan ila eroriten dira, eta ez da somatzen. Eta, bueno, jarraituko deu, lana egiten. Lana jarri berdizkizuet martxan jartzeko. A ber, bikote, inberde zuena da. Tempura iteko, boltxo, hemen emango izut. Handiak inibiliko gea. Bale, emango izut hau, emango izut bariatxua ere bai, eta hemen, bate egin behar du tempura prestatu. Irina bota, harto irina bota, baratzuri hautza, piperra hautza, eta jun botatzen garagardua, eta ez laga oso potolo, ez oso fina, bale? Igual ez dutana harrapatuko, bale? Hoi bat. Eta bestia jungoa hemen esan dugu makiltxoak ingoitugula, baina baitu, guain arituak ingoitugu. Ja, tipula diena famatuak arituak izaten dira, ez da? Ba, ingo dioguna da, baitu. Hau, hemendik jarriko deu, horrela xe, eta hau, jarriko deu, borrajan ostokin, zaldai botatzeko. Eta hemen ingo dioguna da, baitu. Lehendabiziko geruzak enduko diogu, aurrenengo geruzak enduko jau, eta gainuntzeko geruzak, ingozu, moztu, pixka potolo. Bueno, azala enduko jau, bai? Pixka potolo moztuko zu, bale? Horrela, gutxi gara bera, ja sentimetro batekoak. Eta behin nola dazkazunian, gero askatu ingoitugu, bale? Gero hau tempurati pasa, eta prejitzeko, bale? Hau baten lana, eta hau bestien lana, nahi zuen bezala banatu. Bueno, eta ni, jungo naiz, baratzuriak txikitu, eta txukun-txukuna jartzen. Eta aldi berian, hitzeiten jun bihargea. Bueno, bikote, eta badakite bai, DJ historiak sartzitu zuela. Nun sartzitu zue horiek? Bai, ala da. Aurten sartu dugun berrikuntzetakoa da. 2023ko abuztuan sartu dugun berrikuntzetako bat. Eta gila esan, artista bat, gure DJ-a, DJ Traka. DJ Matraka. Hori da, bai. Izen ez da galtzen inoiz. Hori da. Bai, eta, bueno, pixkanaka bere lekua egin du batez ere, festa ezberdinetan, herriko festetan, baina, ekitaldi guztietarako prest egon litzateke, bai ezkontzak, bai herriko festak, inaugurazioak, festivalak, baina, pixkat, berezitasuna kasu honetan izan da, gure Matrakaban taldearekin, bere kontzertua bukatzen duenean, hau da, Matrakaban kontzertua bukatzen duenean, jarraian, DJ-a sartzen da, eta helburua da mantentzea jendia goizeko 6ak arte tope dantzan. Vale. Eta, lenguan... Badostainen. Badostainen hori ginean, eta hori, guk ja kontzertua bukatu, eta DJ-ak traka emateari ekin zion, eta goia kriston nekea gainean, eta 6ak arte gontzan tipua hor, eta... Uru belarri, venga, eman eurra. Bai, regeto txapelketa egintzun eta guzti. Eta zuek orduan Matraka elkartetikan eskaintzen dezu hori, aldezu etxaran abialdo, eta gero aldezu DJ-akin konektatu. Hori da. Hori da Matraka matia, Matraka traka, Matraka eta traka. Bai, batez ere kompleto... Afterra guendik ez. Oaindik ez. Ideia asko iketzen man, Estela... Bai, pixkate helburua dare bai, kontaktatzen digun pertsona horri eskaintzea aukera ezberdinak, eta horrela ez erotzea, ez? Bira, goizeko ordubiak arte dakazu erromeria, eta gero hortik aurrea badakazu DJ bat goizeko 6ak arte. Ona. Eta, Inigok esan duen bezala, gaina, eske artista, aurrekoan egon ginenean, parrez lerka, ze, reggaeton txapelketa bat... Perreo txapelketa egin genuen, eta... Zagola etortzek tipua, ez da? Bai, denak dantzan, geho mozorroak ere erabiltzen ditu, sua pixka baitare, eta, giro politia sortzen da bertan. Egia esan. Eta hau zer da, Armani bezala, Emporio bat sortu berdezue, o nola ziaga asuntu ahi? Ahi. Emporio ez dakit, baina imperio da esan. Ez, egia esan. Gure helburua batez ere da mugimendu bat sortzea. Egia esan, fonduan, mugimendu bat, guk bere garaian uzten degunean, norbaitek aukera edukitzea musika honekin jarraitzeko, eta kaleak alaitzeko, eta... Hori da helburua, horregatik eskaintzen dugu jendeari
bueno, animatzea eta ahal izan ezkio, musika talde ezberdinetan parte hartzea. Eta zenbat zaudete elkarte honen barruan? Amabos bat, edo. Ja, 15-20 tartean, ze gaztetxoekin azkenean, ja 20 pertsona, bai, eta hasi ginen 7. 7, Baina, bueno, azkenean, talde ezberdinetan, proiektu ezberdinei ere bai, gorputza emateko, eskuak behar dira. Eta, bueno, hortan ibili dira. Ze, ona, badakite bai, eskubaloi talden batekin relazio bikainak azuela, ez dakit, patrozinatu iteitu zue, o nola ziak historia zehazki, kontatu zue? Bai, bueno, hau izan da zerbait berezia aurten sortu zaiguna. Klubaren izena da Muntjarpe Eskubaloi Kluba. Bai. Lezoko kluba bat da. Eta, bueno, elkarte hau bezala, elkarte hau ere sortu zen Lezon. Eta pixkanaka hasi zen 2 talderekin. Eta, bueno, gaur egun 6 talde. Ditu klubak eta, ostra, egia esan... Eta finantzi horiek ere bai, bueno, lagundu inbar da, ez? Eta hori izan da itxi degun akordiotako bat beraiekin, nola patxe laguntza ematea aurrera jarraitzeko, ez? Herrian kolektibo ezberdinei laguntzen dabiltzanak, lagundu inbar dira, eta horretarako gaude pixka zentzu horretan. Eta hor duntzezatea, elkarte baten... Musutrok ibiltze zeatena bertan, edo nola ziak historia? Bai, hori da, bai. Batez ere saiatzen geana da, pixka kontzertuetan eta ateratzen duen diruarekin, berrinbertitu proiektu ezberdinetan, kasu honetan, materialak erosten, gero beste rekurso materialak erosten, eta baita ere, aurten egin dugun kolaborazio hau aurrera ateratzen, ez? Hori da pixa gure helburua, ez? Ez gauntaz biziko, ez da gure asmoa, baina bai... Hau ez da zuen ogibidea, zuek etxeaten musik ez... Zerta dedikatzen zeate bestela? Ni informatika ikasi nun, eta hori, ordenagailukin gora eta bera nabil. Osa, zuri tokatu zueko zaizu, sare sozialak eta historiak eta gauza guztiak kudeatzea, ni saltxero naiz, profesio saltxero. Egia esan, un crack esaten duen bezala. Ikuste zaik, inigo. Bera gabe zaila izango litzateke aurre atetzia, ze azkenia web horrila eta gauza asko dia, gauza tekniko asko dia. Eta beraz, gurasoa konten egongo dia. Ona. Vale, ingo deuna da behitu. Hau, organiko gotako zubera, eta hau, lagako hemen beste ostoen puntxakin, saldantzako. Vale, hemen txe, ezin hobe. Hemen ingo deuna da, baratzurila, baina behitu, hain naiz gorritzen, baina ez dena igorritu gehiagi. Vale? Ingo deuna da, taltxaberde bat egiten deunian bezala, txurila utziko dugu baratzuria. Baina txurila, baina sukaldauta. Emateu baratzuria asko da hola. Baina baratzuria asko ondo sukaldauta, zapore harra. Gordinik amalin bado, pikatu eta errepikatu iteu gehiago. Baina, pixka sukaldatu berdeu, zu erdilan, guain hola ja, koloria hartu baino lehenuo, botako jo, urdai azpikua, ondoren, irina pixkatekin sukaldatuko deu, eta ja, belutia martxan dakau. Oso ondo, inigo, txukun eta garbi. Oso ondo, betu. Azken txampaina. Azken txampan. Oida. Laguntzen baina zu inigo hauek erraskara botatzen, eta ni geldituko naiz hemen, belutea hau iten. Bueno, gelditu ez, jarraituko etiten. Ondo. Bueno, eta uda ibiliko zinaten topera orduan, ez da? Bai, bueno, biligea hainbat herritan, lehengo urtean izan zen mundiala. Bai, Leku guztitan ebidenean. Leku guztitan. Bai, aurten pixkala zaitu da historia, ose? Bai, saiatu geha. Bai, denborakin gauzak txukun egiten, eta... Eta zue saiatu zate ez izatea olako estanda, baizik eta bestela ezin dana iritsi, ez da? Bai, disfrutateko momentuaz, eta... Bai, batez ere, lehengo urtean, izan zien... 50 marretik egon pixka gora. 50 kontzertu, bai. Eta lanaz aparte, eta bikotek, eta zure hobik, eta bar, ez da? Desente aguantatze gute. Nondik ateate zure denbora hori guztia, Besarka bat aguantatze gute guzti horientzat. Besarka da asko! Asko, ostras, bai. Baina bai, azkenean pixka da... maiztasuna gutxitu eta gozatu egiten dugun, hori izan da urtengo lema, ez? Gozatu egiten dugun gauza bakoitzeko, maiztasuna gutxituz eta, guazen kontzerturi ematea, 150 egunekoan,
eta atope. Oide, Piskatu izan da. Oide, askotan gehiagi hartzezunean, gero ez daude 100 eta azkenian, malaletxian etxea, ez da? Gutxi gora era, gertatu zaigu, ez? Lehen urtetik izan da pixka inflexio puntua. Eta udazkena zen moduz dator? Udazkenan lasaitze zaten, egun jarraitzen dezue gurrian? Bueno, saiatuko gara agian hilabetero kontzertun bat, edo ez galtzeko eta gugok ikan baitare... Ez oxidatzeko, ez? Ez oxidatzeko, baina ez despistatzeko, erdibidian. Ba, bira, atzo justo kilometrotan egon ginen. Erra festa, ez da? Elegante, espezial, kriston giroa. Horeretan, etxe ondoan, primeran. Ezin hobe. Ba, egia esan, ekitaldi berezia, eta, bueno, ikastolen aldere bai, ba... Eta horre zinez ez ezan, hor gaina gogu egin, da... Hori da, bai, xe. Eta gero, ba, hori, erromeriarekin... urriak amaika, hori da, martutenen. Martutenen jotzen dugu, eta aukera ez galtzea, zeren kontzertu bakarra izango da, hilabeteko kontzertu bakarra. Nun behiratu behar da, sare sozialetan, matraka, nola betu behar da? Matraka, kasu honetan matraka banden Instagramean edo, eta, bueno, web horrian baitera azkagu hor kalendarioan kontzertu guztiak, bai, elektroan ibiltzen dan, ban non tokatzen dan, eta hori ikusgai. Bikain, ba, ikusi eta argi eta garri ikusiko zue, keskak etortzen bazaizue. Ikusi zu hemen nola indeun saltxa, ez da? Eta guen ningo deuna da, behitu, hain, lehortzen juten bada, ez deuna ere igual potoloxio, ematu bexamela dala, pixka belute bat, pixka finagoa da. Baina, guen ningo deuna da, bota, borrajak barroa, eta ingo deuna da, utzi zu batian, gure saioa bukatu arte hemen beste 10 minutu, eta hau gelditukoa ezin hobe. Eta txirla batzuk egiko banitune, barroa, etzian gaixo etorreko, Baina, bueno, gaurkoan, mendikua ingo deu, mendikua, hau esandakua batian lagako deu, eta bitartean jungo gea, bigarrengo erreportaian bila. Hau zemuz gehatu da. Oso, no, nik uste, tortxe, nik uste... Ezin hobe, arituak ebai, gero gueltatuko gea, hoxe pregitzea. Bueno, eta zuek, ite zuenei pasilloa jartze jo zue, ez da? Ba, ezautzen dugu larrabetxun gazte bat, eundoko pasilloa dakala, ikusiko zuen, landare berezi batzui. Kaptu zai, guazen ikustea. Haupa Joseba, ni Erlantz naz, Larrabetxuko kaktuseroa, eta gaurkoan etorri zara gure herrire, ikusten duzu moduen, gure bilduma ederra hau ezagutxera. Etorri barruren igaz. Bueno, hementxe gauz nien egutegi ederronetan, eta fizinio guaz izan duela 5-6 urte, nire amaren aizta eta nire lengusina dira kaktusetan sartu hostienak edo lan, eta egia esan hasieran izen zen, eskatu izeko hori kaktus bat, eraman etxera, gaurren urtean beste 3, beste 4, eta azkenean momentu ati bestera topatu naz negutegi bat montatu behar izan dutela, nire kontuti be asko hartu dotaz, lagunek emostiez be bai asko, eta joi bai baino gehiago erdi lan bat bihurtu da. Hasiera batean, 20 kaktus txikigaz hasi nintzen, eta urteak pasa kaktus horiek handitzen doaz, beste batzuk bilatzen nabil, orduan ikusita etxean ez dekotela lekurik eta Andrea kasi bota indoztela etxetik, sortu behar izan dut negutegi hau, eta hemen bai nau guzturen nire terrenoan, oin bai sortu balko nire bilduma preziatu hori. Oin justo bidean egonaz eta ekarriotaz batzuk kanpotik, bebai erosiotaz lorategietan eta interneten bidez, Cadiz, edo Valentzia, edo Almeria aldetik, asko dauzela, así que bueno, alegintzena ez leku guztiatik zozer ekartzen. Nik uste dut lauren espezie desberdin egingo dutaz. Lauren da 50, gutxi gara bera. Lekurik egokienak kaktusen txako eta kaktus ederrenak eta handienak urten diren lekue, izaten da Mexiko, eta Mexikon barruan egongo zen Sonora desertua, hor dauz munduko kaktusik handienak. Hemen txerekotaz nire gustukoenak, familia hau astropitun deitzen da, eta horren barruen dauz bi mota, asteriak eta miriostigma deitzen dira, oso presetuak dira, kaktus hauek askunde oso lentoa dekielako, eta jentari asko guztien jaki horretik. Kaktus txiki honek egingo duze 2 urte, eta hau nahiz eta ez izan nahi handie, igual 8 urte egingo deuz. Orduen, hemen ikusten dugu, hemen dikona pasatzeko 6 urte pasatu dira, eta ze astiro doan.
Hemen txekogu nire beste kaktus gustokonetariko bat, Gymnocalizium familiako Mianovici, sortzen deurez kolore eder hauek, zaten da, direla kaktus variegados, koloreak, bariatzen doazelako, kristalango lore pilo agoten deurez, egia da, 3 edo 4 egunetan jausten direla, baina berri urtean dire. Orduan, niretzako igual hau izango zen top 1. Nire familiako beste arrarotasun bat dira harritxo hauek, Pliospilos nelly, esaten da piedras del desierto. Hauen jatorria Sudafrikatik dator, eta forma hori hartzen dute intsektutatik babesteko. Holan pasatzen dira desapercibidos, ezta? Eta Joseba, beste bitxikeri eder bat kontatu gotxut. Hemen dekogu nopal izeneko kaktus hau, jan daitekela, así que ea errezetaren bat prestatzen duzun honegaz. Jende guztiek aletzen dozten moduen, ea kaktusak hemen Euskal Herrien ondo urtean badiren, ikusten duzuelez bai. Gile da neguen klima hotza dela, horregatik sortu dute negutegi bat, kaktusak temperaturan mantentzeko pizka bat, eta, bueno, dakizuenez, kaktusak ez dire eurestatu garrasko, eta hemen orduen nik neurtzen no zurestatu eta nozez. Beti, alegintzen azena da botaten ur kantitate berdinetanari. Eta dekiel ezain beste drenaje, ura ez da geratuko estankatuta inoz bez, segaitik, 50% da mineral, da harria eta errekako area. Orduan, astebete gehienez zikatuko da. Garrantzitsuena kaktusetan da regatu behar dugu landarak kaktusa dauenean ziku-ziku. Osea, ezin duguna da erregatu kaktus bat humedo dauenean, hor hilko dazku. Hemen ikusten duzuen moduan, atara dugu palue eta kaktusa humedo dau. Orduan, ondino ez dugu urestatuko, itxarongo dugu. Beti urestatuko dugu gure kaktusak lurra ziku-ziku dagoenean. Palu bategaz, konprobatuko dugu eta begiratuko dugu zelan dauen gure lurraren egoera. Bueno, Joseba, hau izan da dana, espero asko gustatzea bizita hau. Eta, bueno, gauza gehiago ikusi nahi baduzu ezen, nire Instagramean, @kaktusero, hor deko ez ezaugarri eta zainketa desberdinak. Así que, bueno, espero zaitu Larrabetzutik bizitan ikustea, eta hurren arte. Ai, ama, Erlantz, ze fenomenoa izen, Zen bat, 200 kaktuz, tamaino guztitakoak. Eta azkenen horiak utzin nuna jangarria dela, nahiko nundaztatu. Egia zen, zautzen dago kaktus bat, ez dakit nolakoa dan. 3 metro baino gehiokua. Eta horren antza daka, azkenen horiak utzizuna. Igual junarea eta bokau bat emango jota segertatzean. Pintxak eta dana, katiatuta. Bueno, eskerrik asko, danak enian honea etorri, eta elkarrekin kaktusa prestatuko jau. Besarka da hondi ba, lagun. Bueno, gurean jarraitu berdeu. Beitu hemen, hau zu basu handakau, eta hemen, ura ez dut bota, zeatikan, hau, gehiagi loditzen bazaigu, ur pixka botako jau, eta bere puntxuan jarriko dugu, bale? Hemen, jarrietena da, olioa berotzen, tipulak bertatik pasa, eta kanpora ateratzeko. Eta behituko dugu, ai, amazo itxura hartzen nahi dian, Jarra. Utzu zaila galanta, Utziko dugu hor beste 4-5 minutu, eta ateako dugu gero plateraratzeko. Inbiar dugu lan gutxik ingatu eta ingo dugu ospin olio bat armendolekin, perexiliakin, eta gio gainetik botatzeko, bale? Orduan, emango izuetena da hemen behitu bat, perexil adar pare bat, ingo zuena da, sustarra utzi eta bakarrik ostok atea, bale? Ostok berta bota, bat nahi badu, armendola batzuk birrintzen jun, eta hik ostua botatzitukenean, gero behai bota, eta dana olioak inastuko dugu, bale? Matraka, Matraka, dale matraka, goiziek garrazoia. Ya besua zagatina, olio eta gatza. Eta ni honekin jungo nau. Garrote, ondo zio gori. Oide, Martin bezala. Jarrera euki berda beti, jarrera behintzat euki berda. Oide, dudik gabe. Ala saiatzen gea. Bueno, papela jarriko jogo eman, hemen pizketa ondixan barratea ze, baina, bueno, biribilduko deu, jarriko dugu horrela, platertxo baten gainean. Bueno, eta leheno, kontatu deu, elektrotxaranga, DJ Jana, Eskubaloiakin kolaboratzen, zeu utzi aldeu txintxilika. Nik uste, baiet. Seguro, bakak posto, zega, ez dakit zen bazen okaten bertan, ez da elkartian. Bai, beti bat gehiago dago. Beti bat gehiago, bale. Badia gauza, bai, en el descuento, bai, badago talde bat, Anaiak izenekoa, eta hau dago osatuta 3 musikariz, kasu honetan, baina, bueno, pixkat modifikagarria, ez?
alde batetik bi saxofoi jole, saxofoi altuarekin, eta gero, beste pertsona bat, perkusio arloan, kajon flamenka batekin, pixka bat, ekitaldi bereziak girotzen. Kasu honetan, egon gera jada martxan dago, egon gera ezkontza batean jotzen, kasu honetan egiten duguna da, txistuekin jotzen den agurra kanta hori, saxofoiekin beste giro ezberdin batean. Egia esan, helikoptera zan, berezi, pero de la gota gorda, ez da, malkoa botatzen du noitakoa, Bai, ematen dio giro berezi bat. Eta gero, beste hainbat kanta berezi jotzen dira, kasu honetan The Beatlesen pare bat kanta daude horrere pendiente. Osea, que bai. Eta gero bestea, seguro nahi pasatzaitela baten bat? Bai, gaztetxoan taldea. Bai, baita ere gehitu zaizkigu oraindikan lanean gabiltza, Lezoko gazte talde batzukin, eta, gazte baina matrakeroa ia, kriston gainakin. Bai, eurre emate jote, egia esan, egon ginen ikusten, eta, ostra. Eta, berra aukera katen gaztetxoiek, oain beraien kantak sortzen nahi dira, eta, gu saiatzen nahi laguntzen, nola patxe gure esperientzia gutxiarekin edo handiarekin, segun ondik ikusi. Pixkanaka beraien norabidea egitea, eta lagunduko diegu albezain beste aukera edukitzeko kalean kontzertu horiek eskaintzeko. Ze ona. Gudazkaun kontaktuen bidez eta hori da gure. Nola lotzen dituzu historia hau edanak hainbeste historia eukita eta hor lan handia ziok, ez da? Lotu, jun, jarri, jaso, eaman, errez esatea, baina hini berdia gauzak, Kargatu eta deskargatu inberda guztia. Deskargatu. Egia esan, 15-20 pertsonako ekipazoak hau. Egia esan, gizaki kalidade handia, eta azkenean denak iten dugu maitasuna handiakin, eta nik uste, esperientziatik maitasunakin egiten din gauza, atea iten dia. Eta hala da. Atea iten dia, eta, nik uste, momentu gozo batean gaudela, ez? Nik uste, gauzak atetzen nahi dira eta gozo gabiltza, disfrutatzen. Eman eurra horrein bitu, gutxio behar dugu. Atea erdila, askarro dugu. Ateko dugu, venga, gozo ondo. Eman horrei egurra, hau esartu ebai, Venga. Eta hau, betu hau sartuko eta aprobetxatzeko bere lekuan. Hau, listo. Eta erreporteo joaz, ze musika mota eramaten dezu zuen txarangakin da historia hauekin? Bastante kañeroa gera, baina rock, reggae puntua dazkagu, ska, baita ere, 80 hamarkadakoak gustatzen zaizkigu eta Remembersak baita ere dazkagu hordikan. Pixka mixak egite ditugu, Mix delakoa, adibidez, ez dakit, orain tortzen zai burura, ez dakit, Sorotan Bele taldearen hainbat kantartzi ditugu eta nastu ite ditugu, eta orduan iten dugu lau kantako mix bat. Orduan jendea, nazkatzeko moduan ez da, pixka denetik entzuten du, eta, kriston giroa sortzen da. Edo, esan dezuna, Remembers, desde los 90, Flying Free, beti burura. Esenek estigentu nabesti hori. Denentzako aukera, nahi eran, bai. Ona. Iarrain diu hemen gaurkoan ebai, ona. Bueno, inberdi unaek, hau listo sekaula. Hoi nola kaso? Nik uste dortxe hortxe, jarraitu ematen, zu eman, ni botatzen jugun hau. Vale, olio bat prestatuko deu. Sino, horrela xe. Elegante. Gatza botako zio bai, xoxito gaituko ibiliko, ez da? Oideketa. Venga, gatzare bai, gueltate maiok, eta hemen dakauna da. Borrajak alde batetik, aritu hauei. Gatza botako joet, hemen dakatela, bai, horrela xe. Eta hemen ja, jarriko ditugu arituak horrela. Patatak labian dazkatela. Ja, astutan intxon. Ai, ama. Baina, usaitzen nahi nituan zerbait, hor zerbait ziok. Aterako dugu hau. Betuzak ze pintaza zekateken patata hauek, Beitu. Espektakulo. Earrain ditu. Ekarriak hori, hori puntuan dakak. Ezin hobe. Vale, hau nea. Patata pare bat kanpora. A ber, nola gatu zaien gazta? Earra trukua bat, gora beira. Eta bestia, bera beira. Horrela xe, ezin hobe, eta maitzeko, goiara hartu, eta, hunduko indegau,
Earra, hau lau tanto, Gehiegi gabe, ta. Eta beste gabe, lagunak, behitu, inditugun borrajak, patata jarrakin, eta arituak tipulana. Bikote, placer handi bat, jarraitu matraka ematen, eta esan dakua, neskak behar dituztela, eta badakizue, behaiek zai daude, eosein gaztetxo hartu, kalera atera, eta goxatu arazteko. Goragu, eta gutarrak. Adio lagunak, bota zerbait. Gainea, oparitxoat ez diogu. Ekarri zugu, bueno, ez da zukaldeko gorroa, baina antzekoa. Ekarri hori dana, sal duiten dezue? Bai, gure denda dakagu, web horrian dakagu denda, eta hor ikusgai daude. Netzako txapela? Bai, sukaldariak beti kapela dara matez. Oideketa. Nauzi, gaina entrada geho eta hundillo guaz, eskerrik asko zuei, eta jarraitu matraka baten, esan dakua. Agur.